Gabon, jaun Andreok. Gaur astebete Iñigo Urkullu izendatu zuen lehendakari Eusko Legebiltzarrak eta beraz, bere egongo da Jaurlaritzaren buru datozen urteetan. Hasi da erabakiak hartzen eta gaur gurekin egongo da telebista kameren aurrean lehen aldiz jarriko da elkarrizketa baterako. Lehendakari jauna, Gabon. Gabon. Euskarazko telebista kate bat aukeratu duzu lehenengo elkarrizketa baterako. Zure Jaurlaritzak euskarari emango dion lehentasunagatik hartutako erabakia izan da? Beste, jakina, baina baita Euskal Irrati telebista publikoa den heinean, nik nahi izan dut ente honetan, erakunde honetan agertzea lehenengo aldiz, eta euskaraz egitearena ere konpromiso bat islatzen du, bai, jakina. Eta horrexegatik, Jaurlaritza osatzen duten sailburuen artean, sailburu batek darama bere ardurapean, hizkuntza politika eta baita kultura ere, bai. Urkullu jauna, Gabon, eta ongi etorri. Seguru dago Euskaldun asko kasko eskertuko dutela zu lehenengo aldiz telebistan euskaraz aritzea, baina euskarak bizi du une honetan momentu sakon aztertu beharreko bat esango nuke. 30 urte dira euskararen legea egintzela, eta era berean entzuten ari gera, adibidez Espainiatik ber ministroa esaten ari den zenbait gauza, entzuten ari gera Partido Popularra hemen Euskal Autonomia Erkidegoan esanez, euskarak nolabait gaztelanari egin dion erasoari ongi erantzuten diola bertenak. Honen aurrean nolako akordioak aurkitu litezke euskarak hemendik aurrera eman behar dituen urratsetarako? Bai, argi dugu, eta nik neronek ere argi daukat, euskerak baduela erronka bat, eta da erabileraren normalizazioarena. Eta 30 urte bete dira bai, euskararen legearen sortzetik ona izandako ibilbide honetan, oraindik ere erronka hori dugula, ez dela bakarrika euskeraz jakitearena, ez dela bakarrika euskeraz alfabetatzearena, baizik eta erabilerarena. Eta hor dugu, batez ere belaunaldi berriengan jarri beharreko erronka, ez? Baina bestetik ere izan daitezkeen mehatxuen aurrean, atzo bertan hezkuntza eta hizkuntza politika eta kulturako sailburuak bilera bat izan egin zuen Madrilen Bert ministroarekin. Dakidanagatik badago eskumenak errespetatzeko izan beharreko esparru horretarako aukera bat, bere bilera horretan islatutakoaren arabera. Hori bai, Eusko Jaurlaritza bezala argi dugu zein izan behar den amarra gorria puntu honetan, eta da gure eskumenek zapalduak izatea, eta hor tinko izango dugu gure jarrera. Lehendakari jauna, euskararen erabilera erabili duzu. Euskararen erabilerari dagokionez ze egoeretan gaude? Sustatzea nahikoa da edo oraindik euskararen erabilera bermatzea premiazkoa da? Bermatzea premiazkoa da. Ez da bakarrika sustatzearen, baizik eta bermatzearena. Hor badugu, baia profesional munduan edo profesional alorrean dagokiona, baia merkataritza, salerosketan, kalean ikusten dugun adierazgarriak diren adierazleak eta guzti hori ere hor sustatu egin beharko genuke, baina baita bermatu. Horretarako neurriak hartu egin beharko dira. Nik uste dut horretaz ere euskera 21 plangintzan eta bere momentuan euskeraren aholku batzordeak emandako urratsak horretan bizikidetza landu egin behar dugu, baina bermatu ere egin behar dugu eta bermatzerakoan ere erronka bat dago bai. Beraz, laburbiltzeko hizkuntz politikan aldaketak egingo dituzu? Bai, orain arte izandako 3 urte terdi honetako ibilbidean, nik uste dut berriz ere aztertu egin behar dugula euskera 21 plana martxan jartzearena, ezarri egin alizatearena, baina beti ere helburu gisa bizikidetza izanik. Nola bermatzen da elkarbizitza hortan parte hartu nahi ez duenarekin? Hor dago gakoa. Nik uste dut argi landu egin behar dugula, nortasun ikur batzuk ditugula, euskaldunok garenok nortasun ikur batzuk ditugula, eta nortasun ikur horien artean nagusiena hizkuntza bera da. Eta hizkuntza ez da beste inork duenik, euskera bakarrik dugu guk, euskaldunok garenok. Eta nik uste dut horretan euskal hiritarrek konbentzimentuz hartu beharko lukete, gure ondarerik eta nagusiena hizkuntza bera dela. Urkullu jauna, ekonomia hitz egin behar dugu, badakigu zure kezka nagusietakoa dela, baina hor, azken aldian gertatzen ari da Jaurlaritzak hartutako erabakien kontra egiten duela Espainiako gobernuak, eskua sartzen duela zuzenan erabaki horietan, eskumenen asuntua ere aipatu duzu orain hezkuntzaren gaia aipatzerakoan,
Nola uzten zaitu horrek? Kezka handia sortzen dizu horrek? Bai, baina ez da berria. Mehatxu hau izan zitekenaren ohartarazte lana ariketa egin izan nuen, bere momentuan beste ardura bat nuenean, eta ez da orain bizi duguna bakarrik, urteetan zehar bizi izan egin dugu Madrilgo gobernuaren aldetik, eskumenen aurrean izan beharreko dinamika gaizto batzuk, eta zentzu horretan argi eduki behar dugu Euskal Erakundetatik eta Jaurlaritzaren gandik hasita eta Eusko Legebiltzarraren gandik hasita guk badugula autogobernu estatus bat, eta estatus hori defendatu egin behar dugula eta areagotu egin behar dugula. Hain zuzen ere, areagotu egin behar duzuela estatus hori azpimarratu duzue behin eta berriro, zuk uste duzu estatus berri hori areagotzearekin ekidingo lirakela, jarriko diola estatus berri horrek mugak Espainiako gobernuari era honetako eskusartzeak ez egiteko? Nik baietz uste dut, azken batean denon borondatea ikusi beharko da, horretarako borondateri dagoen ala ez, baina lehendakariaren borondatea bada indar politiko ezberdinekin eta guztiekin era berean hitz egitea, elkarrizketatzea, eta ia nola aztertzen dugun orain arte egindako edo eraikitako autogobernu estatusa, eta nola egin beharko genuken urrengoa akordio baten bitartez. Bai. Eta urrengo horretan, estatus berri horretan, hori aukeratzerakoan edo erabakitzeko garaian, posible izango alda muturreko jarrerak bat etortzea. Esate baterako Euskal Herria Bildu eta Alderdi Popularra, zeren gauza sinpleagoetan ez dira bat etorri, ez da posible izan. Bueno, landu beharko da, ez da erreza, hasteko ez da erreza, baina bere momentuan ere ematen zuen ez zela erreza ez Alderdi Popularrarekin, baina bai Ezker Abertzale eta Alderdi Sozialistaren artean, eta izan genituen, arestian izan egin ditugu beste elkarrizketa une batzuk ere, Loiolako elkarrizketetan, eta horretan ere, indar politiko ezberdinak ginenok, bai Alderdi Sozialista, Ezker Abertzalea eta baita Eusko Alderdi Jeltzalea, amankomunean jarritako, adostutako puntu batzutara iritsi ginen. Nik uste dut Alderdi Popularrak oraindik ere urratsak eman egin behar dituela, Ezker Abertzaleak EH Bilduk orokorrean, baina Ezker Abertzaleak partikularki urratsak eman egin behar dituela, bada guk 30 urte hauetan zehar izandako historiaren ondorioak oraindik ere bizi egiten ditugunak edo bizi ari garenak, baina hori nik uste dut gainditze bidean izango garela, behin eta berriz normalizazio zentzu horretan denok urratsak ematen baldin baditu. Eta zein izango litzateke lehendakariak proposatutako eredua? 21. mendeko independentismoa aipatu izan duzu askotan, horrek zer esan nahi du? Erabat independientea izango litzateken estatu baterantz goazela, eskumen gehiago dituen erkidego baten bidea hartuko genukeela, zein da eredua, proposatutako eredua? Abertzale bezala eta Eusko Alderdi Jeltzalearen kide bezala nik planteatu egin dudana izan da Europan nazio bat izatearena. Eta hori da, helburu gisa planteatu egin dudana Euskadi Buru Batzarraren presidentea izan naizen enean, Euskadi Buru Batzarrak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak osotasunean hala onartuta dutelako bere batzar orokorrean. Eta nik uste dut Europari begiratu behar diogula. Eta Europara bidean eman behar ditugula urratsak. Zentzu horretan badakigu Europa nola hasi egin den azkenengo 20 urte hauetan, eta ze mugak ditugun momentu honetan badakigu zein den Lisboako tratadoak dioena, eta zentzu horretan nik uste dut lehenengo apostoa izan beharko litzatekela autonomia erkidego bat garela aitortuz eta ez garela Euskal Herri osoa, erakundetze prozesu bat izan egin behar dela, eta erakundetze prozesu horretan gure erakundetze prozesua areagotu egin behar dugula, harremanak Nafarroako erkidegoarekin askoz be normalizatuagoak izan beharko liratekela, eta horretan ere urratsak eman behar ditugula, horretatik abiatuta gero mugaz gaindiko izan beharreko erakundeak ere bultzatu egin beharko genituzkela, eta guzti hori Europara begira. Horrek, esan dezun horrek guztia gauda Nafarroarekiko harreman normalizatuak eta iparraldearekiko harremanak, zuk idatziz osatu nahi dezun estatus horretan, toki berezie izango du xedapen gehigarririk nolabait esateko etorkizunean zuk sinisten dezun Euskal Herria hori posible izan dadin, edo bidea lehenengo Euskal Autonomia Erkidegoak hartuko du eta gero joango dira batzen batzuk eta besteak beren herritarren nahien arabera. Ez, hori alderdien kontua izango da. Azken batean nik proposatu egin dudan bidea izan da alderdion arteko akordio bat bultzatu egin alizatea. Horretarako legebiltzarrean ere kokaleku bat izatea, lantalde baten esparru bat eraikiz, eta alderdi politikoek bai oinarri juridikoetan sustatuz
planteamendu horiek egin alizatea askatasun osoz. Nik ez dakita zein izango den horren emaitza, izaten baldin bada ere, baina nik bai nahiko nuke autonomia erkidegotik hasita, gure gaur egungo erakundetze prozesu horri eutsi egin alizatea, badirelako ere horren aurrean mehatxuak, badirelako ere gaur egun ezagutzen dugun erakunde arkitektura honen aurrean direna mehatxuak, eta nik eutsi egin nahi diot gaur egungo erakundetzeari, eta egokituz. Barne erakundetzeari esan nahi ez, Euskal Autonomia Erkidegoko diputazio eta hori arautzen duten legei. Eta hortik aurrera nik uste dut harreman normalizatuaren arabera etorriko litzateke nafartarrek bere kabuz erabakiko lukenari errespetu osoa izanik, hor etorriko litzateke bi erkidegoak direnena, momentu honetan direnena harremanak nola lortu egiten diren, nola landu egiten diren, etorkizunera begira horreka ze ikusmira eta ikuspegia izan dezaken, eta investidura saioan ere eztabaidan planteatu egin nuen, mugaz haratago izan beharreko lankidetzarena hori, eta bestetik ere euroregioarena planteatu egin nuen investidura eztabaidan. Nik uste dut Eusko Jaurlaritzatik eta lehendakaria naizen gainean hori ere bultzatu egin behar du. Azken kontu bat, Urkullu jauna, Kataluniak erabaki du noiz egingo duen referenduna, Euskal Autonomia Erkidegoak data bat jarri behar dio? Ez, errealitate ezberdinak dira. Eta nik errespetu osoa diot Kataluniako bai gizarteak eta baita Kataluniako erakundeek erabagitakoari. Egingo dute egin beharrekoa, baina gure realitatea ezberdina da. Kataluniak ematen du, lau lurralde dituela, Estado Espainolean barruan, guk aldiz daukaguna da autonomia erkidego bat, 3 lurraldez osatutako autonomia erkidego bat, abertzaleontzat bada Euskal Herria ere Nafarroako erkidegoa, abertzaleontzat bada ere iparraldea, eta hori ematen du Kataluniak beste realitate bat bizi duela. Guk baditu beste baldintza batzuk ere, oraindik ere politika egintzan bizikidetza normalizatua egin ahal izatea, baditugulako ere, oraindik ere oso hurbil arestian jasan egindako indarkeriaren eraginak. Eta guzti horrek beste realitate bat eta dakartza. Bai ekonomiko aldetik ere, bai gure erakundeek dituzten eskumenen aldetik ere, eta guk planteatu egin dugu, Eusko Alderdi Jeltzale bezala, 2015erako ere nahiko genukela beste autogobernu estatus bat izan ahal izatea, eta horretarako egingo dugu lana. Edozein kasutan zure jaurlaritzak argi utzi du aste honetan austeritatea dela jaurlaritzaren lehentasuna, agindu bat ere eman duzue, erakunde publikoak 120 murriztea 6 hilabeteko epean. Zer esan nahi du horrek? Adibidez, Osakidetzak edo EITBek 120 gutxiago edukiko dute euren aurrekontuan? Ez du esan nahi hori. Eta gainera ez da bakarrik austeritatea aldarrikatu egin duguna. Bai austeritatea gobernu egituratik hasita, baina baita bersuspertze edo berpiste ekonomikoaren helburua nagusi dugularik, ez? Eta biak batera egin nahi ditugu. Austeritatearena egiturari dagokionez da goi kargudunen mailan, eta ez aurrekontuetan. Eta aurrekontuei dagokionez argi dugu Finantzen Euskal Kontseilua azkenengo izandako urriako eta 3 izandako bileran datorren urteko 2013 urterako ze sarrera aurrikuspena egiten zuen. Eta hor ematen du, 1.400 milioi gutxiago diru sarrera izango dela. Horrek zer ekarriko du, aurrekontuak murriztuagoak izango direla. Onartu egiten baldin badira, jakina. Baina argi dugu, Eusko Jaurlaritzan argi dugu, bai gizarte politika publikoetan, oinarrizko zerbitzuak mantendu egin behar ditugula. Bai osasunean, bai hezkuntzan eta baita gizarte politikotan ere. Bain zuzen ere osasunean eta hezkuntzan lan egiten duten langileen artean, kezka handia dago, lanorduak ez ote direna handituko datorren urtean, horrek azken finean langabezia areagotuko lukeelako. Hor badago lan hitzarmen bat. Ez da handituko orduan. Ez da hori guka gainditu egin nahi duguna. Esaten ari garena da, topikoa bihurtu egiten diren esaldiak dira, gehiago egin beharko dugula gutxiagorekin. Baina gehiago egin beharko dugula ez da bakarrik ordutegia, ez da norberaren eta norbanakoaren enpeñua izan beharko dela gehiago egin ahal izatea, gaudena baldintzaka bizi izanik edo pairatuz.
Zeintzuk diren zuen marra gorriak behin eta berriz azpimarratu diguzu, bada edozein kasutan gai bat behin eta berriz ere atera dana, eta hori azpiegituren kontua izan da. Kasu batzuetan, baita Eusko Alderdi Jeltzaleak martxan jarritako azpiegitura batzuren inguruan zeuek onartu dezue agian aurretiko hobeto pentsatu beharreko gauza batzuk bazirela, supersur datorkit burura une honetan. Baina hori eginda dago. Eginda dago, bai, baina esan nahi dizut, egondala hausnarketa bat edan. Nik galdetu nahi dizut, egin beharreko baten inguruan eta oso eztabaida handia sortu duenaren inguruan, AHT-ren inguruan. Zuek argi dezue egingo dezuela, eta gainera prest zaudete diru hori aurreratzeko, hori izan dezue. Argi dezue hori ez dela agian beste momentu batera pasatzeko azpiegitura lan. Ez, izan daitezken edo izan zitezken azpiegitura berrien aurrean, argi dugu garraiobide kontuan eta errepide kontuan, ez da gainera Eusko Jaurlaritzaren eskumena errepideena Jaurlaritzarena, baina garraiobide kontuetan azpiegiturak berriak hori bakoitza bere eskumenaren arabera neurtu egin beharko ditu. Guk apustu handiagoa egiten dugu gizarte azpiegiturengan. Gizarte azpiegiturengan bai hezkuntzan eta baita osasuna alorretan, batez ere horretan egin nahi izango genituzke azpiegitura berriak egin ahal izatekotan. Baina gaur egun martxan daudenei etekin atera behar diogu, eta zentzu horretan ez da abiadura handiko trena kapritxo. Bere momentuan nik esango nuke 25 urte egin genituela abiadura handiko trenaren aldarrikapena eginez. Eta zertarako Europarekin lotu egiten gaituelako. Eta zertarako ez bakarrika bidaiariak pertsonak izan daitezen, pertsona bidaiariak edo bidaiaria pertsonak izan behar dira, baina ez bakarrika pertsonentzako, baizik eta merkatal eta ekoiztutako guzti horiek kanpora ateratzeko ere bai. Zentzu horretan, abiadura handiko trena gainera, ez da gure eskumena, estatuaren eskumen bat da. Eta zuzio zera, estatuak gero itzuliko dizula kupoaren bidez? Bai, jakina, eta hor dago... Daukan egoeran, bizi duen egoeran. Bueno, hor bada kupua beraz, eta ez abiadura handiko trenari bakarrika behiratu egiten diolako, kupua bera bernegoziatu egin behar dugula. Aurreko gobernuak ez zuen egin, eta Eusko Jaurlaritza honek egin beharko du, bernegoziatu kupua. Eta kupuaren barruan bada Gipuzkoako lurraldean den abiadura handiko trenaren ibilbidea kupuari esker egiten ari garela. Eta Bizkaia eta Arabari dagokion abiadura handiko trenaren ibilbideari estatuak berak egiten dio. Beraz, hor bada estatuaren eskumena dela, ez da Eusko Jaurlaritzak egiten duena, eta egiten dena Gipuzkoako lurraldean da kupuari esker. Euskal enpresa handien inguruan ere, haien osasunaren inguruan asko hitz egiten da, eta nolabait globalizazioaren onurak ere askotan aipatu ditugu, eta Euskal enpresak ari dira atzerrira joan, edatu eta finkatzen. Baina globalizazio horrek Euskal Herriko ekonomian ze eragin du? Esan nahi baita, kafek esate baterako arazo bat argi eta garbi utzi du, kanpoan badabil, edatu da, baina lan karga neurri batean herrialde horietan sortzen dute. Horrek, globalizazio horrek ze eragin du Euskal Herriko ekonomia? Bueno, badira, kasu bereziak, nik uste dut batetik dela enpresa handiak ze merkatua duten, ze azoka duten munduan zehar globalizazio horren arabera, eta atera egin behar dira, eta nik uste dut Euskal Herrian osotasunean, baina autonomia erkidegoan ohituak garela kanporatzera, eta hori izan da gure marka, badakigu lehiakortasuna behar dugula helburu izan, eta lehiakorrak izan egin behar garela, eta lehian jarri izateko munduan izan egin behar garela. Gure baliabideak herri gisa oso eskasak dira, oso murritzak dira, gure propioak diren baliabideak, eta kanpora atera behar dugu gure edo guk, gure zuhurtasunez, inteligentziaz sortutako ekoizpenak kanporatu egin behar ditugu. Horrek lehia bat suposatzen du globalizatutako munduan. Horretarako enpresa handiek egin dute bide bat, baina erronka izan beharko litzateke enpresa txikiak eta ertainak direnak lehiakortasun horretara iritsi egin ahal izatea nazioartetze helburu horretan. Hori da Eusko Jaurlaritzak lagundu dezakena, baina bai, zuk aipatutako adibide bat izan daiteke aipatutako enpresa honena, baina enpresa asko aurkitu egiten dute bere burua non lehia izan nahi duten
horko estatuek ere bere babes neurriak hartzen dituztela eta behartu egiten dituztela bere ekoizle tailerrak edo izan beharko liratekenak joan beharreko herrialdeetan ezarri egin behar direla. Zentzu horretan bada bai, berton diren enpresek bertoko azoka agortuta egon daitekelarik lehia egin behar duten herrialdeetan zen neurria jartzen dizkieten aztertuz zeren apostua egiten duten. Zuen hauteskunde programan agertzen zen enpresei laguntzeko asmo hau, baina orain agenda horri beste bi arazo gehitu behar zaizkio, Jaurlaritzak berehala aurre egin beharko dio arazo horiei, koordainketa eta gabonetako soldata. Nola jokatuko duzue hor? Legearen bidetik, alegia errekurtsoak eta bara aurkezten, desobedientziara joko duzue zuzenean, beste ematerakunde aipatu duten moduan, zein izango da jarrera? Bueno, beste erakunde batzuk esango dute, nahi dutena publikoki, baina gero beste gauza bat da egiten dutena. Askotan hori gertatzen da, publiko gauza bat esaten dute batzuk, ni behintzat esandakoari eutsi egiten diot. Legearen bideari. Legearen bideari, legeak usten dizkidan zirrikito guztiak aprobetxatuz. Eta zentzu horretan, ez ohiko ordainketarena, Eusko Jaurlaritzak ez du eskumenik berak bere kabuz neurri bat hartu egin ahal izateko. Horretarako, ari gara joan den aste artean izandako gobernu kontseiluan aztertuz, lehenbailen gobernu kontseilura lege asmo bat eramatearena eta lege asmo hori legebiltzarrera eramatea. Legebiltzarrak hartu beharko du erabakia, legebiltzarraren eskumenak direlako, ez direlako Eusko Jaurlaritzaren. Baina Eusko Jaurlaritzaren borondatea bada, bai, datorren urteko udako ezoiko ordainketarena aurreratu egin alizanarena eta posible balitz hala adostu egiten baldin badute legebiltzar taldeek posible balitz urtarrilean egitearena. Koordainketarena auzitegi konstituzionalak ebatzi bat eman du. Eta auzitegi konstituzionalak ematen dituen ebatziak normalean bete egiten dira. Gu bai, horretan oraindik ere azterketa juridikoak egiten ari gara, ia horri aurre egiterik diogun ala ez, eta aurre egiterik diogun edo badiogu egingo diogu. Baina ezarri egin alizatea oraindik ere hilabete batzuk eramango ditu. Hor badirelako arazo teknikoak, badirelako baia farmazia eta baita lurralde historikoen ogasun sailen arteko lotura informatiko hori posible izatea ala ez izatea. Eta orokorrean ere esango nuke niretzat ez dela bat ere justua, norbanako guztiek, pertsona guztiek era berean tratatuak izan alizatea. Joan astean entzun genion Erkoreka zure Jaurlaritzaren bozeramaileari esaten, urtarrilaren amaierarako 2013 aurrekontuaren ildo nagusiak edo zehaztuta nahi zen dituzketela. Bitartean lurraldeetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan euren aurrekontuak ari dira onartzen eta ikusten ari giran akordio edo abstentzio edo dena delakoek hortik atera eta beste argazki bat begiratzeko aukera ere ematen digute. Adibidez, Araban abstenitu eginda Eusko Alderdi Jeltzalea, PP haserre dago. Honek zer esan nahi du? Akordio bat egin dezuela Alderdi Sozialistarekin adibidez Urkullu jauna. Ez. Aurretik esan egin nuen, nik neronek ere esan egin nuen, eta Eusko Alderdi Jeltzalea berak, eta lehendakari gisa ere esan egiten dut orain honetan beharrezkoa dela erakunde guztiek aurrekontuak izatea. Azken batean aurrekontuak direlako edo delako tresnarik bakarrena eta nagusiena, beraz politika publikak martxan jarri egin alizateko eta bete egin alizateko egungo egoerak eskatzen dituen politikak landu egin alizateko. Gure planteamendu izan zen ez oztopatzea dozein erakunderen aurrekonturik. Eta zentzu horretan ez oztopatzea suposatzen zuen osoko zuzenketarik ez aurkeztea eta aurkeztutako beste legebiltzar talderen batek kasuan legebiltzarrean baldin bada edo batzar nagusietan izan beharreko, edo udaletan izan beharreko beste ordezkaritza politiko batzuk aurkeztutako osoko zuzenketei ez baiezkoa ematea. Beraz, guk Eusko Alderdi Jeltzaleak bete egin du. Nik ez da Arabako kasuan, Arabako Foru Aldundian diren, agintean diren Alderdi Popularreko ordezkariek ze negoziazio esparru izan duten, ze negoziatu egin duten, negoziatu egin badute ezer ala ez,
badakita bere momentuan Arabako diputatu nagusia berak publikoki egin zuela behar bada hobe litzatekela prorroga, luzapen automatikoarena. Nik ez da negoziaketarik izan egin den, baina Eusko Alderdi Jeltzaleak ez du osoko zuzenketarik aurkeztu, beste indar politiko batzuk izan dira osoko zuzenketa aurkeztu egin dutenak, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak bete egin du bere hitza. Akordioa lortzeko garaian, aurrekontuetan erabateko akordioa lortu ditzakezue, baina beste arlo batzuetan, esate baterako, bakegintzan edo normalizazioan, Euskal Herria Bilduk esate baterako esan du, aieteko agiria dela jarraitu beharreko bidea. Zure gobernua bide hori jarraitzeko prest legoke, ala beste hildo bat duzue? Zinbestidura saioan azpimarratu nuen legebiltzarra bera, Eusko Legebiltzarra bera, Gasteizen dagoen Eusko Legebiltzarra autonomia erkidegoari dagokion aldetik behintzat dela erakunde politiko guztiak ordezkatuta gauden tokia, gunea, erakundea. Eta Eusko Legebiltzarra bera izan beharko litzatekela autonomia erkidegoan gauden indar politikoen eztabaida lekua, gogoeta lekua, eta adostasunetara iristeko lekua. Eta horretan oinarritu egingo dut lehendakari gisa ere bai, baina hortik aurrera nik nire ateak irekita izango ditut beti ere, bai indar politikoekin eta baita gizarte eragileekin ere hitz egiteko nola lantzen dugun bizikidetza normalizatua politika egintzan, eta nola lantzen dugun ere baita indarkeriaren bukaera ordenatua, ahalik eta ordenatuena. Beraz, ni prest egon naiz hitz egiteko, baina autonomia erkidegoari dagokion aldetik bada Eusko Legebiltzarra erakunde gisa eta Eusko Legebiltzarra izan beharko du bere protagonismoa. Esan ganezake beraz, paralisiaren mamua erabat usatu dela, edo ez? Alegia, akordioak aipatzen dira bain eta berriz, uste duzu? Alde guztien kontutan izan behar da. Nik aurrera urratsak emateko borondatea badut, eta horretan arituko naiz. Bai Espainiako gobernuarekin, baita beste politika eragileekin baita ere, baina baita gizarte eragileekin ere. Ia 27 minutu egin ditugu hizketan eta bakegintzaren gaia ia aipatu ere ez du egin, zertzela da batzuk alde batera utzita. Hori da egun gai honek gizartean daukan lekua? Zer gertatu da azken urte honetan? Inkestetan hori ematen du. Inkestetan argi dagoena da, zein den hiritarren kezkarik eta nagusiena da, egoera ekonomikoak eragin bezala dakarren langabeziarena, eta egoera ekonomikoa nagusiki. Hori da, ez bakarrik inkesteka diotena, hori da hurbilean bizi duguna, gure hurbilean bizi duguna, etxean bertan bizi duguna, baia langabezian dagoena gizartearena, baita etorkizunera begirako ze itxaropenak dituzten belaunaldi berriena, gaur egungo belaunaldiena, gazteena. Horrezagaitik Eusko Jaurlaritza bezala eta lehendakari bezala nik nire asmo nagusi lez momentu honetan lehenbailen enplegurako txoke plan bat planteatzearena izango litzateke eta izango da. Horretan ari gara baita garapen ekonomikoa eta lehiakortasuneko sailatik, horretan ari gara baita enplegua eta gizarte zerbitzuen sailetik ere bai, eta guzti hori ogasun sailetik oinarrituta ariketa horretan ari gara. Gizartean arreta edo kezka txiki xamarra delako, bakegintza badirudi zertxo bait moteldu egin dela. Nolabait agente batzuk ere erabat geldirik daude. Eusko Jaurlaritzak zerbait egingo du hori mugitu arazteko? Bai, jakina. Ematen du, behintzat agerian somatu daitekena da, badirela erakunderen batzuk edo eragileren batzuk geldi daudela. Alde batetik etak ez du arestian izandako ekimenaren edo ekintzaren gogo eta autokritikorik egin, eta ez da mutasunik agertu, baina bai behintzat eragindako kaltedunei erantzun bat eman, eta bestetik ere, gobernuak, Espainiako gobernuak, Frantziako gobernuak, hor bada joko bat izan egin behar dela, espetxe gartzela politika egintzan, bada ez bakarrika espetxe politika ulertuz preso dauden onurak zeintzuk izan beharko lirateken, ez? Nik uste dut oso garrantzitsua dela eta gakoa hor dagoela niretzat da bergizarteratze kontuan nola egiten dugun gizarte normalizatu bat. Eta bergizarteratzeko ahalegin horretan ze eragina izan dezaketen gaur egun preso daudenak ere.
Hain zuzen ere, kontu hau guztia dinamizatzeko eta batez ere bakegintzaren gaiarekin bukatzeko, ez dakit batzorderen bat edo pertsonaren bat aukeratzeko asmoa daukan Jaurlaritzak lan hori egiteko, izen bateria aipatzen da Intzane Ezenarrorena, zer iruditzen zaizu? Zorainik ez du izen eta sailburuak izendatu eta sailburu bakoitzak bere egitura eraikitzen hasiak berriak dira aste honetan, eta ez da izenik jokoan dagoena. Proposalitzatek edozein kasutan Intzane Ezenarro lan horretarako? Nik uste dut aurretik izandako legealdian izandako eskarmentua kontutan hartu egin behar dugula. Nik azpimarratu egin nuen investidura saioan ere legebiltzarrak ere ezarri egin beharko lukela lantalde propio bat, eta lantalde hori zertan oinarrituz orain arte egindako lanea, eta hor izan diren parte hartzaile guztiak ere kontutan hartu beharrekoak izango dira, jakina. Baina, bada nik lehendakari gisa, eta hurrengo orduetan, orain arte ere hitz egiten ari naiz, sailburu batzuekin, gaiak edo gaiarekin zerikusia duten sailburuekin hitz egiten ari naiz, eta hurrengo orduotan hitz egingo dut berriz ere sailburu batzuekin ia nola eraikitzen dugun giza eskubietako zuzendaritzarena, hortik sortu egin behar delako oroimen eta giza eskubide eta bizikidetzaren institutua, nola landu egiten dugun guzti hau lehendik hartutako eskarmentutik eta hartutako etekinak kontutan hartuz. Lehendakari jauna, minutu pare bat hartu nahiko genituzke orain elkarrizketa isteko, galdera xorta bat eginez, alden neurrian bi hitzetan erantzuteko galderak dira. Saiatuko naiz. Nola aurkitu duzu Ajurianea Jauregia, gustatu zaizu? Ez da, nik uste dut hiritarrei, ez da hori behar bada gehien arduratzen dizkien kontuak, baina... Kuriositate pixka bat ere sortzen du kontua. Baina... Ez daukagu olarik Euskal Herrian, Urkullu jauna, eta orduan behar dugu ola pixka bat tarteka. Baina egia esateko, astelehenetikoena ez dut Ajurianea zapaldu. Lehendakaritzan egon naiz, eta astelehenean sailburuen izendapena izandako ekitaldian zapaldu egin nuen, baina hortika ona ez dut zapaldu, baina bere papera betetzen du. Lehendakari jauna urriaren 25 jai izaten jarraituko du? Datorren urtean, 2013 hola dago, erabagita, ez da gure eskumenen artean dagoena. Nik izatekotan nahiago nukea berri eguna ofizialki ospatu egin alizatea, baina jakin badakita horrek zemugak dituen momentuz oraindik ere, nahiago nuke beraz autonomia erkidegoko egun bat ospatzerakoan behar bada urriak 7 izan alizatea. Urriak 7 izan zen lehenengo Jaurlaritza osatu egin zenaren eta lehenengo estatutua onartu egin zenaren eguna eta. Espainiako erregearen Gabonetako mezu Euskal Telebistan ikusi nahiko zenuke? Oso eroso egon naiz ikusi ez dudanean ere. Beraz hori Euskal Irrate Telebistako zuzendari orokorrak hartutako erabaki bat da. Nik hor bai ikusten dut Euskal Irrate Telebistako zuzendaria jakin inbarko lukela Eusko Legebiltzarra nola dagoen osatuta. Ez dakit lehendakariari Gabona gustatzen zaizkion, ze ospakizun prestatu duen egun hauetarako, jaiotza edo arbola jarriko dute duen Ajurianean? Ez dugu jarri, oraindik ez dugu jarri, baina ez dira nire gustokoen direna jai egunak hauek, sentimentalki, sentiberatasun aldetik ere, ez dira gustokoen ditudan, baina bai, etxean jartzen dugu, bai Zuhaitza eta baita jaiotza ere bai, ez da Jaurlaritzan hori egiteri dagoen, ez da hori izan nire kezka nagusienetarikoa momentu honetan. Txampaina eta ardoa eta ospakizun guztiak behar bezala afari eta bazkarietan. Hori horretara zaletuak direnak bai, nin eronek ez. Zuk topa egiteko, Urkullu jauna, solares ala insaluz? Insaluz normalean izaten da. Gustokoen dudan uraetariko bat insaluz izaten da bai. Gatza bete lan izango duzula argi eta garbi gelditzen ari da, lana gainezka izango duzula, hori badakigu, ze soldata izango duzun badakizan? Bai, publikoa dena. Momentu honetan ez nuke jakingo esaten, ez da zein dena soldata, baina hori publikoa da. Ez da zure kezka? Ez boletina, ez zorionekoa naiz soldata bat dudalako, ez da zein soldata den, baina publikoa da, eta ez da publikoa jakina den horretatik gehiago izan. Ondo da, eskerrik asko, lehendakari jauna gurekin egoteagatik eta ETB bat aukeratzeagatik lehenengo elkarrizketa honetarako, eta zorte hon legealdian. Eskerrik asko horregatik eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko zuei ere jaun andreok eskainitako arretagatik. Gabon pasa, agur.